Munduko pilota txapelketa igande honetan hasiko da Biarritzen. Urriaren 29 arte, iparraldeko 7 txoko ezberdinetan iraganen da munduko txapelketa honen 19. edizioa. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan igandean hasiko den pilota munduko txapelketaren karietara pilota munduan ari diren hainbat pertsonen lekukotasunak bilduko ditugu, eta horretaz gain, sehaskak azaroaren 14 iragarri duen mobilizazioa ere izango dugu aipagai. Ongi etorri! Sehaskak mobilizazio handi baterako deia luzatu du azterketako euskaraz egite aldarrikatzeko datorren azaroaren 14an Bordelen. Gizakate bat eginen dugu Bordelen, lotuko dugu errektoretza eta giza eskubideen plaza. Simboliko baita, gure hizkuntza aldarrikapen horiek giza eskubideetan idatziak dira. Itzortua eguerdiko 12etan, horren batak arte eginen dute gizakatea, eta ez da ausaz hautatutako data izan. Azaroaren 14a da teknikoki basoan izena emateko azken eguna. EPA edeki da orai eta bukatuko da azaroaren 14an, eta momentuko ez dakigu ze balintzetan pasako den baso hori, aldiz ikasleek izena eman behar dute, ofizializatu beharko dute izena emate hori, data hori baino lehen. Horregatik guetako data hori aski simbolikoa da. Joan den irailaren 14an Euskararen erakunde publikoak eta Euskal Herriko 4 diputatu zein senatarik bilkura izan zuten Parisen Hezkuntza Ministerioan, eta tartean brebeta azterketaren inguruan zentzuzko epe batean erabaki bat emanen zutela esan ziten. Sehaskaren iritziz ordea, hilabete bat pasa da eta oraindik ez dute erantzunik ukan. Mobilizatu ginen hainitz azterketen inguruan iaz, eta Pariseren erantzuna izan zen, ez zuela gurekin bildu nahi, baina bildu nahi zuela Euskal Herriko ordezkari politikoekin, hizkuntza politiko publikoa ematen dutenekin. Eta horregatik, bilkura egintzen iraien 14an, gu gabe, baina hautetxiekin, eta eskertzen ditugu berriro hautetxiak hortan parte harturik, baina atea dira erantzunik gabe. Ateatu dira baikor, esperantza batzuekin, baina hilabete bat berantago ikusten dugula ez dela deus aldatu. Beraz, gaur errepikatu dugu hautetxiai, ez lokartu, ez utzi itzeder horiek zuen esperantzak lokartzen, guk beharra orai dugu. Eta gainera, brebetaz gain, basoa euskaraz egiteko aukeraren inguruan inolako erantzunik ez dutela jaso salatu dute. Berezitasuneko frogak martxoan heldu direnak, eta dira oraidanik prestatzen gai horiek euskaraz, baina berbari bada martxoa aintzin prestatu ikasleak frantses pasatzen azterketa horiek, ez da erakasteko manera berdina. Gure murgiltze eredua nun gaiak euskaraz egiten diren, ez dugu gauzatzen alko gaiak azterketak frantsesez egin berbari badira. Berezitasuneko frogak martxoan heldu dira, ahozko handia berantago, baina horrek urte osoko lana balintzatzen du. Hurrengo mobilizaziorako data beraz, azaroaren 14an Bordelen. Munduko pilota txapelketak urriaren 23tik 29 Biarritzen iraganen dira. Lehen aldiz neskek txapelketan parte hartuko dute 54 metroko frontoian zesta puntan arituz. Biarritzeko 3 neskek jolastuko dute 6 kidez osatua den Frantziar estatuko selekzioarekin. Horietariko bat da Logelin, gaztetan hasi zen zesta puntan eta segidan hartu zen bidea ez zela erresa izango. Je fais quelques entraînements, mais j'ai très vite vu qu'en fait j'étais toute seule, quoi. Donc j'ai beaucoup joué. Entrenamendu batzuk egin ditut, baina azkar ohartu naiz bakarrik nengoela. Asko jolastut lagunekin, baina ez txapelketetan. Azkar azaldu didate zesta punta ez zela egituratuan eskentzat, eta kasik debekatua zela. Zesta puntako entrenatzailea izateko diploma pasana izan dut, eta erran didate ez palan egin behar nuela ez zelako oraindik ofiziala. Urteak pasata geroz eta neska gehiago animatzen dira zesta puntan aritzeko, eta espero dute txapelketak ere horretan laguntzea. Geroz eta neska gehiagok interesa adierazten du. Zerbait gertatzen ari da neskekin eta oso interesgarria da. Arrotasun bat da klubarentzat 3 kirolarik munduko txapelketan parte hartzea. Ate bat irekitzen da eta espero dut jendea erakarriko duela gure klubera. Eta beste herriekin elkartzeko egituratzen alko garela kirol hau munduan gaindi ezagutarazteko. Oso harro naiz azkenean, ikusten dut geroz eta gazte gehiago animatzen dela eta plazer bat da. Munduko txapelketarentzat astean 3 aldiz entrenatzen dira eta urduritasuna nabari daia da. Estresagarria da, baina horretarako prestatzen ari gara. Eguna iristeko gogoa dut. Bikaina izango da, estresagarria da pixka bat, baina badakitena ondo pasako dela, konfiantza dut. Kirol honen zailtasun handiena teknika dela azpimarratu dute.
Hasieran zaila da teknika asko eskatzen duen kirola delako. Hasieran ez duzularik lortzen, ez duzularik deus ongi egiten, motivazioa galdu dezakezu, baina keinua egiten ikasten duzunean bikaina da. Indarrarekin zailtasunak ditut, baina teknika behar da, eta pixkanaka lortzen dudanez oso pozik naiz. Zailtasunak zailtasun zesta puntan atzeman dute beste kirol batzuetan atzeman ez dutena. C'est un sport qui m'accompagne depuis maintenant longtemps. Aspaldi egiten dudan kirol bat da. Aldi berean lurraldeari eta hemengo kulturari lotutako kirola da. Zesta puntari eta oro har frontoiari lotua naiz. Pasio bat da. C'est une passion, ouais. J'adore l'ambiance, tous les gens qu'il y a, j'adore. Giroa asko maite dut eta barnean duguna atera dezakegu sisterraren bidez. Oso polita da gainera. C'est super. Biarritzeko klubeko neskak prest daude kirol horri lotuak dauden neska guztiak ordezkatzeko, baina batez ere ongi pasatzeko. Munduko txapelketako trinkete modalitateko partidek Baionako trinkete modernoa eta Azparneko trinkete berria izango dituzte aterpe. Azken honetan jokatuko dira sare eta eskuzko partidak. Bertan entrenatzen duten gazteen eskutik ezagutu nahi izan ditugu joku honen berezitasunak. Tremetan baina hanit murri ezberdin, bada taula bat, bada eskin motxa eta berda jakin murriekin haitzen, ez da beste modalitatetan bezala, nun murri baten kontre joiten aigen etengabe bermurrien kontre, berda jakin jokia kambiatzen, zoitaliz besua goago hartzen joiteko behea, gero taula jabili gibela hurrintzeko, teknikoago da janezake joki bezala. Bada aitzina kokatzen da beti lehen sare hortan, sarearen zaintzeko, eta pilota sareruntz behar da entxatu botatzea, eta sarea txartzen bada pundia bada. Hortako jokoa dena entxatzen dira ezkerreruntz jokatzen, sareruntz jokatzen, hor baita puntua egiteko lekuriko berena. Eta gero taulak jokoa urjuntzen aldugu gehiago gibelera, gibelekoa zaitasunean jartzeko. Pilotarientzat prestakuntzarik hoberena jokatzea dela esaten da, frontoian edo trinketean aritzea. Baina horrez gain, nola prestatzen dira kirolari hauek joko azkar eta tekniko honentzat? Bada fisikoa eta teknikoa. Egiten dugu bi entrenamendu fisiko gehiago muskulazio egura batean eta entrenamendu bat korrika, kardioa lantzeko. Gehi tekniko bat, egiten dugu ariketa bereziak dena lantzeko eta dena kudeatzeko gero partida. Beste pilotako espezialitatetan bezala, eskuak untsa zaindu behar dira, albezain usua izan behar da, esku hori gogortzeko eta gero minen seiesteko, eta gero bestenaz malgutasuna garrantzitsua da. Naiz eta pilota joko guztietan pilota bera den kirolaren erdigune, ez da guztietan pilota berbera. Trinketeko pelota bizia, bahnen goma haboekin, beste pelotetan beno, eta ezkerpata ikonpatu zadibidez, lautanoita hamabost gramokoa, behaz haritxez harinago, eta eskin habo sartzen eta kipiago, ordin abiadura emaiten da habo pelotai, eta ez du hemeste solan tiatzen habo hartzen alda indarrez eta hola. Azparneko trinketean lehen partidak astelenean jokatuko dira eskuzko lauleia eta sarezko beste birekin. Hemen hori bada ikusko ditugu usaiatuak gira ikustea ipar-jaldeko jokalariak, baina hor zan ja mundu osoko jokalariak eta berezitasunak harriko ditugu eta jokatzeko molde ezberdinak. Etorkizunera begira berriz. Mesten jagu, hori ikusten jagu haitzin haitzen eta prebosta mesten jagu bergaiza egitea, baina zigarri komplikatu duk eta ordin esatzen gitu lantzen eta egeran txostakatzen, plazea hartzen eta sinen dena sinen duk. Eta munduko txapelketan jokatzeko parada izango balute. Sustut euskal pilotako kirolanik normalatxoa egiten alnuke euskal selekzio bat eukaitea kiroloktan bestetan ere, baina sustut euskal pilotan eta pribosta frantziarekin aritzea edo euskal selekzioarekin aritzea ez dela bat ere berdin. Erran bezala igandean hasiera emango diote munduko pilota txapelketari Biarritzen. Ikusentzuleok ekimenaren kliparekin agurtuko dugu gaurko saioa. Igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi!